Laizterratik Botswanako, Oianetatik Brasilgo, Ondartzetatik Ushuaiatik Arabako, Sorginetxetik Korreagako, Pasabidetik Urederra, Itorborotik Talaimendik, Makaletik Handek, Kastearen dema. Mugitu garoren giltza, udanoniz tegietako berbak, salgai jarri nahi dituztenen telefonoetan, da bertan egon bagara leku horietan. Nola ez gara ba egongo orain etxean. Ene denboraren giltza, dimentsio berri horren jaun eta jabe direnek omen dute, ta esan dako leku horiek guztiak salgai jarri nahi dituzte telefonoetan, da bertan egon bagara leku horietan. Nola ez gara ba egongo ikastearen demaz, bidaiatzearenaz, arrota eskertua. Eldurrak joan direnean, nire mendien artean, eguzkia teloian, atzekaldean da. Ateratzeko beldur da, beldur ezenikoa, aspaldian zestu ez duen obra honetan. Izpitzikiren bat agertuz doa gaurkoan, poztasun handi batek bezarkatzen nau.
bero, bero